Dantzari dantza. Durangoko Merinaldea, Bizkaian, ohituretan aberatsa eta tradiziotan ugaria da. Tradizio horietako bat, dantzari dantza izenez ezagutzen den dantza sorta dugu. Herriko eta auzo edo kofradietako jaietan, 8 lagunek egiten dituzte dantzok, txistulariak lagunduta. Humboldt Alemaniarrak 1881 argitaratutako liburuan ematen du dantzaren berri. Euskal Herrian zehar egindako bidaian, Durangon ikusi zuen dantzaldiaren zehaztasunak ematen ditu. Dantzazatiak, doinuak eta abar. Ordutik hona, tradizioak etenik gabe jarraitu du bizirik eta baita zabaldu ere Euskal Herriko bazter guztietara. Durangaldean kokatu dugu dantzari dantza. Abadiño, Berriz, Garai, Iurreta, Isurtza eta Mañaria ez ezik. Durango, Elorrio eta Otxandio ere aitatzen dira halako dantzen agertoki. Jaiegunaren bezperan, donien atxa, doniane aretsa jasotzen dute dantzariek. Arets, edo bestelako tantai luze bat izaten da, beti ere ondo zuritua, gorengo lakatzak izan ezik. Goian, hortuari, erramu edo landare batzuekin ornituta. Han egongo da jaietan zehar plazaren erdian. Horren ostean, kalez jantzita, dantzari dantza eta erregelak egiten dituzte, jaiegun handiaren aurreko azken entxegutzat. Txistularirik estenean, dantzakoplaren bat kantatuz. Gora eta gora puntapilue eta gorako zerue, hankarik altzeu ezin badozu makurtu eixu burue. Dantzariek aparteko izala izan dute beti, eta denek nahi zuten dantzari izan, baina txistulariak edo agintariek aukeratzen zituzten onenak jaiegun bakoitzerako. Beraz, jaien aurretik hautaketa egin, entxegoak gero eta amaitzeko erakustaldia egiten zuten. Denborarekin gauzak aldatzen joan dira. Gaur egun dantza taldeak daude, eta apurka-apurka neskak ere dantzari sartzen joan dira. Lehengo denboretan, jaiegunean bertan, dantzariak agintariekin batera prozesioan joaten ziren elizaraino eta mezan leku berezian eseri. Garain, kasurako, prozesioan dantzariek daramate santuaren irudia San Miguel eta San Juan elizen artean, San Ignazioren doinu hotzean. Ibilaldi horretan, plazan geldialdia egiten dute Gernikako arbola dantzatzeko. Dantza hori Garain baino ez da egiten. Dantzari dantza diogunean, dantza sorta bat esan nahi dugu. Agintariena edo ikurrin dantzarekin hasten da. Agintarien aurrean, haiei egiten zaien begirunezko dantza da. Talde bakoitzak bere bandera astintzen duela. Ondoren, 8koa, banangoa, binangoa, launangoa, espata jokoa, txikia eta handia, makil jokoa eta txotxongiloa egiten dira jarraian. Banango, binango, launango eta 8koan, dantzari kopuruen arabera txandaka egiten dute, bakoitzak bere trebezia erakutsi. Espata jokoan eta makil dantzan tresnak erabiltzen dira. Eta txotxongiloak, lapur bat atxilotu eta hil zutenekoa gogoratzen omen du. Horren ostean, eskudantza egiten da. Aurresku eta atzesku doazen dantzariek, oraintxur arte gizonezkoek, neskak edo andreak ateratzen dituzte dantzara. Gaur egun,
ezkondu ezkongabe zein gizon emakumeen arteko banaketak lausotuta badaude ere, garain, aspalditik, Santiago egunean gizon ezkongabeek egiten izan dute dantzan, eta hurrengoan, Santa Ana egunean, gizon ezkonduek. Eta horiekin batera, emakume ezkonduen eskudantza ere egiten da, txanborinen txistu hotzean.